Bueno, kanpaina hau grabatzen hasi baino egun batzuk lehenago deitu ziguten parte hartzeko, eta egia esan guretzat sorpresa handia izan zen, ze, bueno, goazenekin egiten duen gauzekin ez dauke zer ikusirik, eta hasiera baten, pixkat izan zen, hau zer da, ez? Esan ziguten hori, izan barzela casting bat pelikula bateako, eta guk esan genuen, baino, goazenek guri esatea hau da pixkat arraroa. Eta ja kontatu zigutenen nondik noa jumartzen kanpaina guztia, guk lau pertsonek, Ainoak, Aritzek, Ikerketanik, esan genuen baiezko eman genuen, noski. Ze iruditzen zitzaigun pena bat da, baina iruditzen zaigu beharrezkoa dela horrelako gauzak egitea. Ze, bueno, borroka feministan oso jende gutxi dago, asko hitz egiten da horren inguruan, baina gero gauzak egin behar direnean oso jende gutxi hartzen du parte. Eta pena bada, zen hainbat talde feministatan egon naiz, eta beti gaude 7-8 pertsona, eta gauzak iteak pena bada, hain pertsona gutxi egotea. Hasieratik, proiektua aurkeztu ziatenean, iruditu zitzaidan oso proiektu berezia eta garrantzitsua, ez? Proiektu honek nolabait jartzen du gazteen aurrean gauza oso garrantzitsu bat, arazo oso pisutsu bat, ez? Eta berez landu behar dena gazteen artean. Lagun batek bidali zidan egunkariko albiste bat, esaten zuena casting bat zegoela pelikula bat egiteko, eta nik zoriontsu jarri nintzen, beti gustatu zaidalako hori dramatizazio eta hori guztia, eta biak korreo bat bidali genuen, eta deitu zidaten joateko casting egitera, eta jan bertan gidoia eman zidaten, eta ni aztertzen egon nintzen, eta nik superpozik, eta gero beste kide batekin joan nintzen teatrora, antzestera, eta hangoian ja egin genuenean gidoi horreko antzeslana, beste gidoi bat eman ziguten, eta irakurtzean matxista iruditu zitzaidan, eta azkenean nik ez nekien zeri buruz zijoan pelikula, orduan ni paper horretan segitu nintzen, baina momentu bat heldu zen non direktorea hasi zen esaten hori normala zela, matxismoa eta beste pertsona bati zer eraman behar duen esatea eta hori, eta nire kidea jarri zen superkontra, eta arraroa iruditu zitzaidan egoera hori. Azkenean, direktorearekin eztabaidan hasiko naiz, casting honetan nik sentitu nuna zen hasiera batean lehenengo separatakin, gauza normal bat, ez? Separata normal bat, erlazio normal bat, nik lesbianaren papera egin nuen, eta Mariarekin tokatu zitzaidan egitea, eta hasieran normala, gauza normal bat zela ikusten zen, hori bikote bat, ezagutzen ari da, eta normal, baina gero bigarren separata eman zigutenean, hor apur bat moskeatu nintzen, separatan Mariak niri eziden usten eta koiekin ateatzen, eziden usten gona jartzen, eta makillajeari buruz hitz egin genuen, eta hor txoke bat egon zen, nahiz eta pelikula baterako casting bat izan, pelikula batean aterako bada hori, nik esan nuen ez hitze dela ondo iruditzen hau ateratzea, ez da gauza hon bat, jeloskortasuna ez da maitasuna. Oso eskertuta gaude gauza hauek egiteagatik, eta nola ez gurekin lanen ibili dien gazte guztiei baita eskerrak eman dizkiegu, ze oso emaitza politak irten die nahi genitunak, eta espero hemendik aurrera gauzak aldatzen saiatzea. Niretzat alde batetik izan da oso esperientzia bai polita, baina bebai garratza eta gogorra bertan atea ziren historiongatik, eta beste aldetik bebai ikasketa prozesu bat izan da niretzat, ez? Bai ikasketa da desikasketa prozesu bat, hau da, nik uste dut desikasi behar dugula, orain arte ikasi duguna, eta nolabaiteko barne lanketa bat egin, gure buruen barnean, gaur egun arte ikasi dugun guzti hori desikasteko, eta berez zilegia dena ikasteko. Oso garrantzitsua iruditzen zait beste pertsonei gauza hauek, irudi hauek ematea edo haiek ez dakigu nor
bizi ari delako egoera hauek, eta agian haiek egoera horretatik ateratzeko haientzat garrantzitsua da, eta guk eman behar diegu hori, bultzada hori aurrera jarraitzeko eta egoera horretatik ateratzeko oso gogorra delako hori bizitzea. Eta hori, oso garrantzitsua iruditzen zait. Gauza proiektu hauek garrantzitsuak dira, ze gu gaztea gara eta gazteen partez gazteen gana hobeto heltzen gara eta errazagoa da, eta sare sozialetatik eta guk gehiago erabiltzen ditugun gauzak dira eta gehiago ikusten ditugun gauzak dira, eta orduan holako proiektu txikiak, nahiz eta txikiak izan, oso handiak dira. Ze holako kamera eskutuak, gero entrevistak eta garrantzitsuak dira guk ikusteko, ostia, igual gauzak bi aldiz pentsatu behar dira egin behaino lehen, eta zeo zer egin behar dugula. Eta EKaren proiektu hau oso ondo dago nire ustez, ze hori gazteen artean gertatzen dena zuzenean plasmatzen da.